Hitzekin lelopean helduko da 22. korrika. Amurrion hasiko da martxoaren 31 eta Donostira apirilaren 10ean helduko da. Busturialdearen kasuan Bermeotik sartuko da apirilaren 7ean eguerdiko ordu batak eta 23 minututan, Gernikara 3:18etan iritsiko da eta ondoren Gautegi Sarteagaran abiatuko da. Bai, aurton badeko aplikazio bat, ibilbide kontsultatzeko, hiri barruko bueltak eta hobeto ikusteko bai, eta ordutegiak ikusteko, eta horrez gain, korrika hurbilduara, eroaleak ere ikusi ahal izango dugu. Kilometro bakoitzien nork hartuko da ben lekukoa. Gernikan, ez da oso ondo ikusten, buelta eta erdi edo ingo dugu aurtean, saiatu ginen musikera joaten aurten, baina ez tozkuen emoten kilometrako buruek, baina, horretien. Sartuko da forutik, betiko antzera, azken medizioan antzera, eta hemendik aurretik eta Joan Kaltzada kaletik Lurgorriko rotunda daño etorriko da, eta gero Goiko kaletik haien de Salazar eskola inguru horretatik eta ikastola aurre dau, Salazpera jaitsiko da. Salazpen kuntetxe aurretik berriro bajatuko da kale honetara, Salazperaino eta Iparragirre eta Donteio kaletik Errenterira eta Oleskoko biribilgunetik irtengo da Korte Zubirantz eta Arteagarantz. Horrez gain, laguntzaileak bilatzeko kanpaina martxan dagoela ere azaldu zuten Gernika Lumon burututako aurkezpenean. Kanpaina oin hile pare bat hasi gendun, 12 euroren truke, korrika laguntzaile izateko aukera dekozue, horrek abantaila batzuk ematen duz, deskontu batzuk korrika kulturalean, eta batez be, sosketak, astero ostiralero egiten dire sosketak, lote oso handizeko goten dire, enpresa ezberdineken egindako aportazioakin, eta dekoz aukere korrika laguntzaile eitzeko gaur denporik ematen bazku, eta bestela Euskaltegi zen edo noiz, martxoan 4 ostirala bai egongo gara Picasso taberna ondoan, arratsalde osoan, eta online ere, bai, aurten korrika laguntzailea online eitzeko aukeri ere emongo da. Horregaz, beti komode, pin bat eta txartel bat jasoko duzu. Beste alde batetik, kilometroak erosteko prozedurari buruzko azalpenak ere eman zituzten aurtengo korrikaren aurkezpenean. Gugaz harremanetan jartzea baino ez da bai, eta horretarako pila eta aukera dekozez. Lehenengoa, Euskaltegira hurbiltzea, beste bat telefonoz deitzea, hor dauzen bi telefono horretara, bat da mugikor bat eta bestea Euskaltegiko telefonoa bera, interneten eskuratu alduzu ez. Bestea berbalagunen telefonoa da, bai, interneten ikusi alduzu. E-mailez busturialdeko@korrika.eus, elbidean, aekako Facebook, Instagram, eta busturialdeko aekako Facebook eta Instagramen kontakte bat duzue, ez da barazorik.